6 egunez festaz gozatu ondoren gaur dute inauterietako azken eguna eta Sardinaren agurra gaueko 11etan egingo dute eta hortaz agur esango diote 2014ko Aratuztei. Xavier, zein moduz? Ondo, oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Tximinokin ondo? Bai, tximulkin. Bueno, dantza egiteko gogoarekin. Bai, inauteritan bai. Gaur azken eguna izan da, ala ere indarra daukagu oraindik. Naiz teoriain, aprobetxatu imar da. Good morning. Good morning. How are you? Very well. Fandango. Fandango. Inglaterrako erreginarekin gaude, zer moduz pasatu duzu, zer moduz? Oso ondo egia zan, Bai. Osa, ze iruditzen zaizu? Nik uste nuen pixka triste izango zela, baina bai, hemen jendea gaina iruarekin eta dena, kriston ambientea, bai. Maite, kontaidazu zuen karrozaren historia. A ber, pentsatu dugu ikusita argia nola dagoen, esan dugu, bueno, a ber, energia berrezagarria. Eta egin dugu argia bajo konsumo, eguzki panelak, energia eolikoa, eta hemen gaude, eguzkia ez datera, baina, bueno, hemen gaude piztuta. Argia zuek jartzen duzu, Hoxe. Urte guztin da, karnaval. Eta karnavaletan, persona ateratzea dan bezala. Eta gu holagea. Eta bezala urte guztin, karnaval, baina karnaval gezurretazkoa. Mozorro egokia aukeratu duzu, Baize ba. Usuz, eurilla eta pentsat hori babestuta. Nahiko guztita, baina eske guk bilatzen egia putzuak. Harrapatzen dugu hoi, antxoa, legatza baita, atzo legatza baita. Aber gaur kongrio, harrapatzen badegu. Zer moduz partidua ondo? Primera. Irabazten edo galtzen? Galtzen. Leicester suspenditzeko puntun jagualdi honekin da. Baina, Eskola! Turbo diesel! zezena zuk egindakoa da, Bai, haze artea daukazune. bai. Ile beteko pixka pasaet, deak egin da. Maestro esateie, maestro beti. Maestro. Etxo pixka ditea. Epa. Hopa! Ole! Nik esaten dudana, paketea eta kargatzen dugu. Bai, lehenko neskatu dien. Faioa dagozu, eta paketea falta zaitzu, eta aurten tubo txiki bat jarri eta hemen da. Galtzerri batzuk inda, hortxe da, Azken egunean eta festa primerakoa. Karo. Zer dindu lehenengo eguna, bigarrena, bosgarrena. Azkena beti gobena izatea. Gaur atxurra berriro. Gaur, oaindik gehiago. Bihar miércoles de ceniza. Pues, austerra arte. Gaiz eta egura